Familia batzuk, euren burua, pentsatzen, ba, geixo, pixkata hundik iso gaz dirala, ez zeben erabiltzen, euskaria. Kastellano, etxe ben. Gentiak, ba, gu gazte gintzen ba, elegantia usan erdera zetxia. Da, bueno, ba, desietan gu erdera zetxeko. Amakin erdera zeizu, eta ama basarretarra, eta amakin erdera. Hala den gauza, eta hori gitzenak, eh? Eta zautzen orduan itezan asko segitzen mutilen artin euskaraz, eta neskan hartu joan, arroka irizaz gendu niten, euskaraz. Kasu gertatzea, oain bai, nere Andria, bere laun danak juntatzeia, erdera zitzaua, normala. Bere laun danak, nahi binez dien erderaz. Lehen hori ez da binez, binez. Fasilla bitxen dugu erderaz, euskaraz baino. Dotorio, basalakoa? Eustagirik. Dotorio, ero, kostumbria, eltagitx. Zer, jik, zer orduan izuan kanpoko jente asko, bez? Erra hurrian. Daneskak erderaz itxikin duen. Ba, ba, egen buru akapaina guak iteatik handa, ba, haitzen ginen, ba, egen buru akapaina guak iteatik handa, erdea izketan, ez jakin jabez diketan, ba, eh? Baina, bai, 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 guk joak, bai. Gaina orduan bakizu, euskera zeitea zan lotzagarri, zera, analfabeta, ez dakipa zezan, baserri txarra, o... Bai, gutxe etxitia zezuan. Bai, bai. Hori mentalidade hori, hemen egon da, gure gazte den poran batez ere, eta euskalduna izatea izaten zen, bueno, zerbait gitxiago izatearen parekoa. Gaur egun euskara jakitea meritua eta, baina orduan izaten zen, ba bueno, hori aldeanu zentzua, baina aldeanu peioratiboaren zentzua, ez da. Gero elorri xan paseu zen handik urtietara, za? Gure zuek euskaldunek, da seme alabak erdeldunek, da gure zuek seme alabai erdera zeitxe, orduan bai, komplejo ikeragarri zeitxe, zizan, ez da? Ba, durengo hori lehenau paseu zen. Bai, edo gerra den porana, gerra horretik, edo. Bai, pentsetan horren, bai, gu holango... Euskara egiten gindu moduen, euskara eta ba, beti atzeratute, berbazbe ondo jakin ez erderaz da, bakizu, txarto, beti lotza edo, kobarde, kobarde eskolan. Ba, horrik, horrik aukeren arpegi bete horrek, da, gulango ari gero, poz, aldean, os burros, Boronos! Bai, jala. Kulturia, gaurkotasune, zabaltasune, hori erderiaz lotute ziren. Da, da basarrize, be basarrize sentidu, zentzun, euken bidean zentzun, jatorrien, ez. Pekotza, beixi eta zera, eta onako geusak, horrek. Euskeria horretara gaixo bakarrik. Da, klar, hor duen nokin goa, ba euskeraz, ez da? Ni launa bazka, kisto no bazka zituen. Erdea zetzen ginen, soldauskan zango izu ba, ze... Da... Behai pasatakoa, zemiei ez pasatzati, ba, honei ez zelupa pasako, euskeraz erakutsi ez. Galdu inzen hor duen euskerazko, Franco ontemporia zan. Da, niteko da zan, lehen guzuek, Lenguzuek, guruzuak erderari jakinez. Erderari jakinez, eh? Da, semeak euskerari jakinez. Zaten bene, erdera barik gaur ez taula ezer, euskeria ez tala ezetako behar. Atañoko gogor hartu zen asuntua, ba, naiz harritzen, ba, batzu bildurran gatikan, inkluso negatxo izan du jot, bazariko jendiai, ezetako behu guk euskera. Zerazteko eta, eta basariko ezik kaleko ere bai, zertako bale joiguta, en fin, horra urruti ezin, bentzakera horrekin guan.